Erabili eta botatzeko eskularruak, izenak adierazten duen bezala, behin erabiltzeko eskularruak dira, beti egon daitezen erabiltzeko eta babesteko egoera egokian. Eskularrua eskuari egokitu behar zaio, zimurak saihesteko eta sentikortasuna eta ukimena handitzeko. Eskularruak kentzeko prozesua delikatua da, ez badugu ondo egiten birusaren transmisioa erraztu baitezakegu. Jarraitu beharreko urratsak. Hartu lehen eskularruaren kanpoaldearen zatitxo bat. Egin tira eskularruari kontu handiz, eta kendu eskutik. Kendu ondoren, eskularrua biribildu kentzeko erabili dugun eskua erabilita. Kendu bigarren eskularrua atzak barrualdera sartuta. Kendu eskularrua kontu handiz, eskularruaren kanpoaldea ukitu gabe. Bota eskularruak dagokion edukiontzira. Azkenik, garbitu eskuak behar bezala. Birusaren hedatze abiadura. Hedatze abiadura izugarria da. Eskularruak eta haren maskarak erabiltzeak segurtasun faltsua eman diezagute. Ikusi nola izan daitekeen dokumentu bat sinatzea bezalako ekintza sinple bat birusa hedatzeko kate baten sorrera. Harrituta. Oso garrantzitsua da, maskara jantziarren, aurpegia ez ukitzea, eta beste pertsona batzuen gauzak hartzerakoan edo beste gainazal batzuk ukitzean, esate baterako, ateen heldulekuak edo igogailuko botoiak, gel hidroalkoholikoa erabiltzea, baita eskularruak jantzita dituzunean ere.